Javi de Pedro, Javi Gracia, que tenzen zuen toki hartuko dutela herrian. Eta Andoni Imazek, Okan Mildek, eskuin egalean hartzen zuen tokia, beraz, Realak sistemari dagokenez, lehen bexelaxe okatzen jarraituko du. Epaila bera ere atera da berdegunera. Guztia prest, bigarren zatiari hasiera emateko. Reala izango da orain, baloia jokoan jarriko duena. Motxera Pérez Burrull, Andoni Imazi takoak erakusteko eskatzen ari zitzaion. Eta Orantxe, emango du agindua kantabriarrak. Eta Oskar de Paula eta Inigo Iriak ezek aterako dute. Hasiera bigarren zatia, Burgosek ez du inolako aldaketarik egin, behintzat ez dugu ikusi. Eta ea, bigarren zati honek, Donostiaren partetik joku hobexoa eskaintzen digu. Inigo Iriak ez izan da jokaldi hori egin duena. Baloia ongi ikutu du. Eta alboko sakera joan da azken. Abi de Pedro aterako du. Badoa honek sosak indartsua dauka, ederki moztu du Manuk. Loperrek arte area barrura bidali nahi zuen Gomez. Andoni Imaz, ondo nagusitu zaio Manu. Ipina, hauztu baloia behar bezala ikutu. Eta Loren nagusituko da azkenik, Lorenek Oskar de Paulari bidali nahi zion, ez eta Durangarra konturatu, orain berak moztu du. Berarekin borrokan Manu. Utzi dio Benitori eta honek atera du. Bi aldaketa Realaren jarrotan joanan, Javi de Pedro eta Andoni Imaz. Irudi, bueno, irudi ez, sistemari dagokionez ez da inolako aldaketarik egongo. Javi de Pedro, Javi Graziaren tokia hartuko du eta Andoni Imazek jokan dinena. Nahi hori ala da, ez dago aldaketa hundirik, hemen aldatuko dena Javi de Pedro jokoan gehiago sartzen lima da, igual taldeak asko aldatuko dula, ez? Igual badoia kontrutean gehiago egitu du eta arriskoa sartzeko posibilitateak gehiago hori, bai. Hori aldatuko da. Andoni Imazek lan berdin egiten jarraituko du, baina bueno, igual bukaera hobea emango dio, zergatik gora hobea. Baloia sakonean bidali nahi zion Agustin Arantzabalek. Andoni Imazi. Eta orain tokiz kanpo Agustin Arantzabal ikusi du momentu batez. Zela hierdi erdian. Ez dakit ba. Ber Krausen agindua den ala ez, baina Javi de Pedro ezkerrean ikusten dugu eta Agustin Arantzabal erdian. Ez dakit ikusten dut partidua aurrera, bueno, jokoa gelditzen danean aldatuko dirala berriro, ez? Eta hori jokaldi batek ekarri duela lekuz aldatzea, baina gero jokaldia gelditzen danean edo baloi arrezkeratzen danean izin dute aldatuko dira. Eintzat hori egintzen du, jangunez ekongi moztu du. Eta alboko sakea Santi Sedanok egin du. Egin dute jadanik aldaketa, de Pedro Erdira eta Agustin Arantzabal ezkerrera, falta garbia egin dute hor Gomezi. Argentinarrak esku ere astindu du. Eta epaileak lasai egoteko eskatzen die bi jokaldi, gainera uste dut katea apurtu zaiola argentinarrari. Bai, katea apurtu zaio, hortxe ikusi dugu paparretik nola atera duen. Baina jokaldi horretan geratu da. Oskar de Paula ez du baloia aurrera ematerik izan, aukere izan dezake hor Burgosek. Israel Korrika oso ongi gurutzatu dakote pikabea, Miguel Fuentes Eugenian kanpora. Agian Realaren derrotan tentsio geixo, pikin bat geixo ikusten dugu, baina ez gehiegi. Bueno, geixo normala da, eneko zatikua baiaia bat ezkizun da. Eneko zaita aldakaletan zegoen ditzen zutela, entrenatzaileak ez zer esan izan zuen. Eta normala den bezala, tensio gehiago, ba, go gehiago kin ere bai. Eta horako hitza altuak egon bali madira, ba, normala den bezala horrek eragin bat izan. Horain, Juan Gomezek jarrera gogor xamar egin dio Felixi. Baileak falta dira zidu. Eta
naiz eta jarraitzaileek txartel hori eskatu ez du horrelako direk adierazi Perez Urrull epailea Ipiñak aterako du Ipiñak atzean kontatu du Santi Sedanorekin Hortxe da Santi Sedano, Gomez Badarekin burrukan, Espainia kabanta ilegia utzi du aukera izan dezake Burgosek, Israel Atzean taldekile balauka, ardirak eta ona izan zitekeen, baina Itxi eginda, areara sartu ala eta azkenean Albertoren eskuetara joan Arbitro ondo jokaldi hortan ez, falta pilatzi zifuan garaian ikusi baloia noa iristen zen eta kabanta ilegia eman duta bon. Eta bueno, maten du partidak lehen zuzan zara tensio gehiago ikusten dela, baina jokoan berriro ere ikusten duguna da apurkos nagusitzen dela. Eta ikusten duen Javier Teuro jokoan egoen da baloi gehiago hartzeko aukera izango zuela, pixkar gelitu partidua eta jokoan hasi eta abar baina, bueno, momentuz jokoan eta sartu ere egin Javier Teuro, baloi ez du ikutu ere egin eta ba, lehen gusatiko neurrian segitzen du partidua. Bigarren zatiko bost minutu bete dira, markagailua huts eta batean eta gaurko partidu honetan momentuz horixe da Errealarentzat gauzarik positiboena emaitza alde dutela eta emaitza honekin kanporaketa nahiko alde jarri zaiela gero jokoari dagokionez eta hitz egiterakoan ez dago gauza positibo gehiegi ateratzen Agustin Arantzabalek baloia galdu du Juan Gómez en Montú Javi de Pedro pase ona egin dio Oscar de Paulari baina Jokoz kanpoko posizio dira zidu epailea Entzatik usten da Javi de Pedro egindako paseetan intentzio badagoela Bai, intentzioa eta kalidadea saltzen dela ez Aukera izan dezake Israelek oso ongi sartu da area barruan jaurti eta Alberto kikutu duelako bestela baloi hori Zareetara zijoan, hazte aukera Israelentzat bigarren zatiko seigarren minutuan Jokoz kanpo eskatzen dut ez da Jokoz kanpori Gainera Lorenek eskatzen dut eta berak ikusten du bere aurrean dagoela eh? Pasa egiterako garaien bere aurrean dago, bere ondo leku oso ondo hartu du hor pikabea eta Loren artean eta jokalde horrezkuntza Oso ongi Israel mugimendu horretan Bai, bai, gauzak oso ondo egin ditu, gero jaurtik eta ere bai, etzen bate erresa hor ikusi ze posturatan jo duen eta bote txiki bat egin dugu bertari bai, atea asmatzea eta ez atea asmatzea bakarri duzik eta azkenean ia lortu duena gola ere bai, alberto ondo zergatik gan zelai ikutu duen momentu maloiak bote horrekin norabide aldatu du eta eskuenak atera ditu oso aukera ona berriro ere Burgos taldearen zat eta behin eta berriz esaten ari garen bezala area barruetan markatzen ari da diferentzia Bentu. Errealak aukera bakar bat izan du Iaia jokaldia egin gabe gainera erretxazo baten ondorio Iñigo Iriak ez du barkatu Eta Burgosek aldiz bizpairu oso garbiak izan ditu Baina azken harrematean ez dute gaztelarrek asmatu Ongi atera nahi zuen Manuk Piño! Hauduri Burgos taldeko Bokalari bat zelaitik kanpo dugula Felix Golpe bat hartu du nonbait buruan Odola ere badauka Eta seguru nik bere ala egin dugu blasti hartak aldaketa Oso ongi ari zen Felix, ez kergal horretan Txukun, errealari min egin ez gainera Ikusi behar da zizauri daukan Horre baloi bat alboko sake bat izan da, gora jenduna Eta jokin du hemen, hemen alkar jotzen dut, hor minatzen dut, ikusi gara ze zori daukan Zofalenak asari olako handia ba aterako dute, baina zari iriki handia balina daukatan gora atera behar dute eta zinte bat zen Ezti guzti bat dutu, errealeko mediko eta masailaria Zerri da Eskobar doktorea berarekin ikusiko dugu azkenean zer erabaki hartzen dute Javi de Pedro katerako du kornerra alta, hobeto esan da lehen bezalaxe erremate posizioan bos gizon atera du Javi de Pedro oso motzean eta aginaga kurrundu du Errealekoak ahi dira
ba sendatzen o aleginak egiten ba zelaira ateratzeko. Horre gantzak egartu dako erabakia, ez? Aukera izan zezakeen hor Andoni Imazek, ongi iritsi da, gero indar pikima falta izan zaio Inigo Idiakez. Eta badirudi orain berriro ere Erreala aukerak sortu nahian dabilela. Abide Pedrok egin duen erdirak eta hor ongi sartu da Andoni Imaz, baina egit ba ez ote dioten heldu arrematatu nahi zuenean. Eta azkenean Iriak ezek atera behar izan du albotik. Gaizki orain egiakoa, zuzenean kanpora Felixi. Harri dute hor tiritantzeko zerbait. Eskobar doktorea dago berarekin eta hor harri garri da joan. Hau egin zutu ez dakit masalearirik ez mediturik. Ez dakit daukaten ez, baina Eurien taldeko norbait lesionatzen denean errealeko joaten dira. Ba, ikar ben, gutxien ez dago aulkian, eh? Hanaiko lan badute errealekoak. Egia esan, bi taldeetako ordezkariak zaindu behar. Hori ez da ez, askotan ikusi. Atera du Álvaro. Hau Iaz, Blaskiarretarekin batera ibili zen Gasteizko Aurrera taldean. Beraz, ongi ezagutzen du entrenatzaileak. Eta horrexegatik ekarri zuen aurten Burgosera etorri zenean. Arraitzaileen haserrea hor Tebet Burrullek alta dira zidelako, falta edo kornerra, kornerra. Eta Inigo Idiak ezek, jarriko du baloia jokoa. Amargarren minutuan gaude Realeko lau gizonarea barruan. Atera du Inigo Idiak ezeko suitxia. Ederki urrundu du Álvaro. Herriro ere Agustin Arantzabale Inigo Idiak ez emanea zer egiten duen egiakoak. Denbora gehiagitxo galdu du. Malean Inigo Idiak ezek horrelakoetan erdirak eta onak atera izan hori ditu, baina kasu honetan motel ibili da, oso motel. Eta azkenean Agustin Arantzabalen erdirak eta kornerera joan da. Bueno, gutxien ez reala lehenengo zati, oin hobeto ari da. Presio gehiago presionatzen du, jokoan ez du olako jokorik azaltzen, baina gutxien ez presionatu egiten du eta baloi gehiago irabazten ari da. Burgosek behintzat ez tozka lehenengo erreztasun berberak. Atera du Javi de Pedro, eta Oskar de Paularen errematea baliori gabe utzi du epaileak, bere iritziz falta egin diolako Álvaro Atezaneari. Otzen zue baina horre area txiki hortan izan da, bere gainean ipini da eta falta garbia izan. Eta besoa lepo parean sartu dio horretzegoen zalantza izpiri. Bai, gaina hori Atezanearen inguru. Entonces, momento así, como ahora es moda. Irrale, gezur nahi zuen egiterik izan baloia sakonean Inigo Idiak ezuntzat korrekaldi luze egite egiakoak, baina bera baino harinago iritsi da Lucio. Abide Pedro berreskuratu erdirak eta oso ona, hortxe da Andoni Imaz zer egiten duen luze txokanta joan kontrola eta azkia eman dio Benito Di atzetik etorri eta baloia kornerara bidaltzeko. Gena ben, somatzen ari da Javi de Pedroren presentzia. Bai, Benita berriro bera saltzen da, erdiraketak egiten edo pasak egiteko garaian. Andoni ere bai, Andoni Imazek ja beste gauza bat eman dio egalari, ba, gora gehiago iristen da, ere barrura sartzen da, eta nintzen dut joko gehiago mundu dela. Eta ikusten da, reala momentu zen nagusi. Atera du Inigo Idiak ezek, baloia Álvaroren eskuetara, ea. Ondorengo minutuetan, erreala pikin bat suspertzen den, bat geixuego suspertzen den eta kanporak eta hau guztiz erabakirik ikusten duen. Horatu, utxeta bat, eto ala momentu zaurretik eta bigarren gol bat egitea oso garrantzitsua litzateke Felixen erdirak eta Lorenen gorputera, ez du hor ripinak behar bezala kontrolatzerik izan, luze txofan zaio alboko sakea Realaren aldekoa. Bereiek asko aldu dute, lehenengo zatian txispagia okin, fiziko kipera atorri dira. Baina golak mine hundi egin dio, eh? Atzeren aldira jotea utzeta bat galtze alako lehenengo zatia egin da gero horren mine egiten du. Eta behar ikusi dute saia dela, hau horri bat egin. Eta ben, benetan harri garria epailearekin gertatu dira, nik ez dakit zergatik utzi duen jokua jarraitzen. Bera argi eta garri markatzen ari zen, erraren aldekoa zela. Eta gainera aukitik egin protesta egin dut. Hori duditu zain, nire Krausek esan dut lako, bestela jokoa
eskua Burgoseko atera begira eta jokaldia jarraitzen izan bera, eta eskerrak altziak protesta egin dion eta gogoratu den eskua nora begira zen. Harrigarria benetan, gainera keinu bat egin dion marrazaina izan bezala markatzeko, marrazaina horixe markatzen ari baitzen. Eta egia esan harrigarri izan da orantxe ikusi duguna. Bere burruil, momentuz lan txukuna egiten ari da, eskua parteko lanik izan. Eta hori dudarik gabe, epaile bat ezaz gauzarik onena da. Inortxo ere konturatzea berdegunean dago. Israel, horren ikutu. Doctor López Recarte, erakin agustina lanzabalo oso ondo. Ezker, egal horretan zokaldia, azkenean agustin arantzabali falta egitu ete. Garbi dago, Javi de Pedro eta agustin arantzabalen artean badago. Badagoela ulernen berezio. Bai, ingertu osoa baldezten aurrean jokatzen eta gaina oso ondo lortzen dira. Baditua egiteko garaian, pasak emateko garaian, beti neurri honean ematen dituzte eta nire zinuko konpokenta hori erabentzako oso. Agina gaitzen da, txartel hori ikusi duena. Eta oso garbia egin baitioa Agustin Arantzabali, López Recarte. Arantzabal, Javi de Pedro, erdiraketa. Eta baloia Álvaroren eskuetara. Eztakit, Zainatzailearen agindut zenden ala ez. Baina Javi de Pedro asko erortzen ari da ezkerregal horretara. Falta egin du Miguel Fuentesek eta partiduko hirugarren txartel horia ikusi du gainera. Aurretik atera dio Jokin Aginagari eta gero, bueno, segidan favor no faltan jendea protesta egin dute Miguel Fuentesek. Zorte txarra izan du Fuentesek. Antzeko jokaldi batzutan ez baitu Perez Burrulek txartelik erakutsi, baina jalan egin bezala segundu gutxi lehenago erakutsi dio Aginagari. Eta agian konpensazio gisa edo Miguel Fuentesek ikusi du azkenean. Zine eta Fuentes borrokan, baloia alboko sakera Burgosen alde. Felix eta aterako du. Eta horrean Javi de Pedro gogotsu ikusten ari gara antibiokoa. Bai, lehenko gunean aldatu dintzuten, gaur ez da omaika joan, eta nik izten dut berriro ere jokoan sartu gara dela dela. Zeneko garen, ba bueno, bat ez da esan esako partidu dintzen, bate asaldu dein partiduan, ia, ez dugu zen bat zenabu duzula, da nire anantzen sartu da, egizien garren zarek, eta gaur da pizka bate joko gehiago asaltzen nahiko du. Bert Kraus, ez da eseri ere egin partidu hasi denetik. Eta bigarren zati honetan, agindu gehiago ematen ari da. Ipinek ikutu, Javi de Pedro baterako du azkar. Iruileak ezen pozintiora, osongi kontratu egiakoak, atzen dut Javi de Pedro lezat. Aitor López Recarteren barnekali etor daiteke. Hortxera Agustin Arantzabal orain denbora gehiagitxo galdu du. Aztia eman dio, Jokin Aginagari atzerateko. Baina errealak bort, kontraso berro bat, eskatzeko okeratu. Baina, betzebe, arraitu izin balu paseak, gauzaulek gelditu beharrean, pase horre jarraitu izan balu Recarteren aldera. Gelditu egin du eta bueno, horri ja kontrarazoa horre zen gazitu. Oso aurrera turiek ikusten dugu, Aitor López Recarte. Eta kote ikabea da, atzekaldean ezkerre gala babesten ari dena, ezkerre asko erortzen ari da kote ikabea. Eta oso txuki ari da partidu hasi denetik. López Recarte, Javi de Pedro, Ormaren egin ezio Agustin Arantzabalekin. Esaten ari ginen, Javi de Pedro ezkerra egirea ikusten ari garela, asko joaten da alde hartara. Bai, asko joaten da, batez ere, balen esan duguna ez, ba, lotura oso hona daukelako Arantzabalekin, eta bizko bat nahi gabe ere alde hartara joaten. Gauza bat jarri ikusten dena da, realak ja baloi erabiltzeko gogoa saltzen dira. Belen zatean ja gogo hori itzen saltzen, baloi urrun egiten eta zile gertien zen baloi erabiltzen. Eta guen ja Javi de Pedro ekin da, ja baloiak erabiltzeko posibila da bai eta gogoa ere. Alde horretik enpizko bat aldatu da, ez dugu zango joko ez aldatu da, baina ez dugu golako joko hori ikusi.
eta bat zure jokoare burgozik erakele galdu egin bizko bera torri da eta bizko bera torri ganean batzen direko jokoa egin eta zure lehenko txisparekin egin garen Javi de Pedro lehen esan dugu bezala motivatik ikusten dugu baloia eskatzen dugu antiguo joak eta hori dudarik gabe errealak eskertzen dugu Loren Fuentes, kanpora Piñak aterako du Agustini ondo dagoen ala ez esaten dio Roberto López Ufartek uste Agustinek ondo dagoenaren keino egin diola eta 10 minutu jokatu nahi ditu Agustinek ona izango ditzake berarentzako posible balima da aguantatzea baina bueno hor kontu ibili behar da horregatik lehenengo partidu hau igual nekea etortzen da eta nekeak eta ezinak hartzen du azkenean ezkurtuak behar den bezala ez egitea eta lesio berriz etortzea baina hori neurriak berak hartu behar ikusten duenean nekatzen ari dela eta ja indar gutxi gelditzen zaiola ba, aldatzea izango ditzake honena ez berak esango dio bai ala ez ez dut ikusten baina orain bai Otxerako Agustin Arantzabal Roberto López Ufarte eta ber Krausekin itzegitera eta nik uste garbi esan duela Agustinek bera jarraitu egin nahi dela bai bai nekatu alema aldatuko dutela baina ez berak jarraitzen normala da jarraitzea gutxien ez beste amarra minitu edo jarraitu eta ikusten duenean berak ba ezinean dabilela eta oso oso forzatuta edizten dela baloi batzutara orduan aldatu behar da ba, orduan ba arrisku biago oten da lesio bat etortzeko eta kendu eta bueno berak bete du bere egin beharrekoa berari etzaio eskatu behar gaurko partidan bat ez ere ba sekulako maila ematea eta beti gola eta bera ditzen ezik eta poliki poliki konfiantza hori hartzea eta duzunet bete du lain beharrekoa Bigarren zatiko hogeita bat garren minutua betetzera doa Realak bat, Burgosek huts Inigo ideak ezek lehen zatiko hogeita maos garren minutuan sartutako golari eske Javi de Pedro Sakonean Loper Rekarteren zat Ongi hartu duanka Luziok Eta loko sakea Realaren alde Javi de Pedro katerako du Horrelako jokaldien edan ere, gizon trebea da antiguokoa Indarra handia ematen dio baloiari Este kontrol nahi Javi de Pedro, beren honen epaileak Katonen falta dira zidu Horrelakoetan ere, arriskoa sortu dezak errealak Bai, oso Falta ateratzen jona ditu, erdirak eta honak Bai Javi de Pedro, bai inio bidak, eta Bine egiten du Eta gainera bineta berriro oraingo ba futbolean geruta garrantzi gehiago ematen zaiolako hortik eta ikornerrai falta estrategiako lan hori. Atera du Iñigo Iriakezek oso ongi bilatu dio Bizkarra Lorenek bere markatzaileari ezin hobeto errematatu du eta ez dakit hori Samamesen antzeko jokaldia ematen zaizte diri. Ba, berdin berdina da, ez? Aurkusiko errepikapena, aukerak aurre hartzen dio eta horre heldu beharrean oztopo egiten dio Benitoke oztopo egiten dio bere aurrean ipintza dio eta heldu beharrean da horrek egin duena da ba, Lorenek ez garen atatzen Azkenean Perez Burruz jaunak ez du penaltirik adirazi jokuak aurrera egiteko agindu eman du eta orain Burgos da erasora jokatzen ari dena Katon Santi Serrano eskuin aldera irekiz Hortxe da Santi Serrano Zeratu, zerdirak eta Jokin nagina garena Indartxo egia zuzenean kanpora Ja, gehiago kostatzen zaio Burgosi, Ba, jokoa lotzea, pasionak egitea Ja, Alberto lasaiago dago, Gero sorti enten jaurtiketa bat izan du Israelena, baina hortik anorra ba, lasaiago dago, zeta Burgos ez da iristen aren Gara, guimailako jokurik egin gabe Lehen zatia baino kartxo baitu beto aritu da Eta momentu Golik lortu zuen arren Lehen berrogeta bost minutuetan baino Asko zere kontrolatu gorik Du gaurko norgea oka Bai, bai Ez dugu zango beto jokatzen nahi denik baina bueno, gutxien ez balegi jo eukitzen ari da bere oinetan eta Ba, hobeto jokatzen ari da korako bideo hortan Baina Itxura ondikan ere neko Neko nesara Otxo, bai, gehiago eskatu beharko litzaio Geber Krausen taldeari maila diferentzia handia baitago Burgos eta Errealaren artean baina momentu atal horretan Errealak ez du nahi bezalako itxurarik erakutsi
Ez da arreza izaten, eskatzea olako partiduetan ba, normalean eman behar normalean matea zergatik. Normala izaten da ba, talde hundia pixka bat relajatuta etortzea, beste gauza batzutan pentsatzen etortzea eta gero, enesan dengo bezala, partidua ari dan bezala neurri hobea hartzea oso zain dut. Olakoak pasatzen dira, bezalak ba, bueno, ari honena da, kopako kanporaketak zein epatzen dira, ez da behar pila bat. Eta hondiak egoten dira kopan, la horren lekuko azken bi urteetan errealari gertatu zaiona. Numantzia eta Osasunak urtizuten kanpoan. Eta hori aurten berriro ere gertatu ez, tadin Berk Krausek Amaikako titularra jarri du berdegunea, baina Amaikoako titularrak momentuz emaitza ona bai, baina joku eskaxe erakutsi du. Buruz moztu duena Benito izan da. Aloia Lapurtu nahian Agustin Aranzabal, Santi Sedano. Takonean jokatu nahi zuen Katonekin. Garbi ikusten da Nekere somatzen hasi dela Burgos taldeko jokalarien artean. Erdirak eta Agustin Aranzabalena, Iñigo Idiak ezea zer egiten duen, barrura. Iñigo Idiak ezen gol dotorea, golpe hartu du egiakoak. Ez dakit, zerbait larria ote duen, oez? Atezainak biankak aurre ditu. Ikula atera da eta berandu iritsile baloira eta egin bideak ez dintzeko baina bestela gola oso, na Nobizkat moritu dutenean baloia Agustina Nazabalen erdirak eta bigarren guztu nira bizkar hartuta zion atzelari, zergati atzelari bi zituen zaitzeko eta kontrola egin du, kontrola fiskat ies egin dio, baina azkenean atezaino baino dino iritsi da eta gola oso. Egin bideak ez protagonista gorko partiduan Realak sakutako bi golak bereak izan dira. Espero ezagun ezar larririk ez izatea hutsa hundia orain Burgosen atzekaldean. Ies egin du pixka kontrolak gora egin du eta horra atezainak jotza baino gehiago tapatzea oztopo egitea funda eta ez da iritsi, berandu iristen da gaina baloira eta topo egiten du ideak. Ez diru di hor jotzera joan denik, min egitera ziru di joan denik. Kontua kontu, Errealak bigarren gola egin du huts eta bi Berk Krausen taldea Burgosen aurka eta orain bai neurketa erabakita dagoela Errealen alde. Kanporak eta ez du esango erabakita dagoenik, oraindik minutu asko geratzen direlako bai partidu honetan eta baita itzulerakoan ere, baina gauzak ezin hobeto jarri dira Berk Krausen amaikoan. Bai, normala gauzak normal junezkio ja, kanporak eta ere bera ere erabakita dago gauzak normal junezkio segulako ustea gertatuko ditzakio gauzak bai duen diferentzia teatzea. Eta partioa hola amaitzen. Partioa nola amaitzen den ikusi beharko da eta Errealak posibileak gehiago badun gehiago egiteko eta nire ustean eta erabakita joan behar duela mendikan. Erreala aldaketa egiteko prest dago, Iñigo Idiak ezek berdegune utzi egingo du bere ordez. Segurionik mutioa de poio aterako da berdegunera hor. Errematatzen saiatu da Katon. Baloia zuzenean kanpora bidali du eta hortxe duzu Iñigo Idiak ez. Zirudi ezer larria duenik. Gero gainera, berak posibilitatea du ateratzeko aumentatuko du pixka bat aldaketa, zergatik Aranzabali begiratu behar zaio behar nola dagoen eta ja erabakita da partidua eta hori de kontuan hartu behar da, ez? Ni bila ez jarraitzeko posibilitatea jarraituko du eta Aranzabali izango da kenduko duena eta bestela hori nire behar. Horain berdegunera ateratzeko prest Amairu Zemakarekin Luis eta zelai hartu duena Felix lehen buruan kolpe hartu duena ikusi duzte, kamiseta obolduta zera mala eta hortxe entzuten dituzte. Berk Krausen hitzak dago gustu alemaniara hortxe, entzun duzue, zuzen zuzenean, zeintzuk diren mutiuk jasotako agindua. Bere alaterako da berdegunera Nigeriarra. Ikusiko dugu noren ordez, logikoena Agustin Aranzabalen ordez bera iratzea litzateke. Baina Iñigo Idiak ez bere errenke ikusten dugu. Eta horrela xeda, Iñigo Idiak ez aterako da zelaitik. Esan dizugu errenke ikusten genuela egiakoa. Eta bere ordez, hogeita iru zenbakiarekin mutiu berdegunera hogeita zortzigarren minutua. Bai, errenka egiten zuen da normala da ateratzea golpea handia jaso du gainera
Bueno, galde zuik Arrazabalei negatik tabla kontra egin, ez eta partida bukatu beharko dugu. Neurketa amaitzeko 16 minutu geratzen dira. Neurketa oso ongi bideraturik dauka Realak. Gutxe eta bi, Iñigo Iriak ezen bi golei esker. Eta oraindik geratzen diren minutu hauetan, Burgosek egin duen beherakada ikusita, Realaren beste golen bat ere itxaron genezake agian. Bai, posible izango da. Nik uste dut, Argentinan 15 minutu hauetan, ba, aukerak gutxienez izango dituzte. Beste golen bat egiteko eta aprobetxatu alde dituzte, ba, golaen. Ja gehiago da, ez dugu zango jokoan asko mejoratu dut, baina bai fizikoki gehiago da, eta besteak nagusetan duzik. Markagailuak ematen dion, ba, bantai hori Realak ondo aprobetxatu dut. Loper ekarte sakonean bidali du Oscar de Paularen zat, Durangarra egia esan oso gutxi sartu da jokoan. Gaurko partidu honetan, Iñigo Iriak ezekin aritu da aurrekaldea, baina egiakoak izan dako aukerak ederki aprobetxatu dituen bitartean. Oscar de Paula geztu apenas babirik ikutu. Agustin Aranzabal, oso ondo Aitor López Rekarte. Erremate posizioan Oscar de Paula eta Mutia de Poyu. Atzera jokatzea erabaki du Abi de Pedro, baloi luztetxoa bidali dio Gomezi, hor Argentinarrak. Bale azuka baloi hori harrapatzea, oso ongi bote pikabea. Eta baloia Miguel Fuentes irti dio. Beraiek aldatu dutena da, Aginaga eskerre galea karri, feliz kendu dutenean. Aukera izan dezake Realak, aurki de Paula kanpora. Polita egitea betik, bere ezkerrean anonima bakar bakarrik ateren aurrean, eta polita egitea betik, aukera galdu. Horrelakoetan ez dago barkatzerik, ezagun aztu hau kanporak eta badela, eta hemen ez dira hiru puntuak jokoan uzten. Anonima bakar bakarrik zikoan, hor ikimat aurrera egin. Eta gero Andoni dikutu, eta Andoni gultzatu besterik ezta. Bai, bai, edo zuzenean, Andoni aurrera bota penalti puntu da, eta gero bera bukatu. Oscar de Paulak ez du jokalde horretan asmatu, berak egine izan du gola. Eskotan hori gertatzen da joan, aurrekaldeko gizonek bai. Badutela egoismo pikin hori. Bai, euki behar da ez, ate aurrean normalean jokalari bat asatzen denean, horrena izaten da bukatzea. Baina bukatzea, beti aukerak nolakoa diren ikusita, eh? Horrek aldia zen bera gainera ikusi da, nolik nazatzea dola. Eta hori gertatzen da, marka joa da dola, eta zer pasatzen du. Baina marka joa utzean egon gobaliz, eta ba, jokoan gauzak egon gobaliz momentu honetan, hori, bueno, uste egitea, segura konfronka lehen gauza, eta gero horrek bera gainera ekartzen du. Eskarrak Erreala argi eta garbi nagusitzen ari den, Loren, baina esaten ditugu, azke minuta hauetan seguru gaude Berkrausen taldeak beste aukeraren bat sortuko duela. Bai, bai, hor ikusi da, ez da jokoan aukera bat, baizik eta bai egutze egin dute baloia atertzako garaian, ez da, aginara nire zendeko zoatza. Zuzenean ikusita, leku honenean kokatuta, baina aginaga atzerago. Neri ere zait iruditu, mutiu pozitio gokian zegoela iruditu zait. Hemen sartzen da aginaga. Hau ez da tomarik aproposena, baina esan bezala zelaian ikusita guri behintzat ez zaigu iruditu. Espazio ondixamara guztien ari da azken minuta hoetan Burgos atzekaldean. Eta hori aprobetsatzeko zorian egon da bizpairu aldiz Erreala. Eta berri daukiko ditu, eh? Horren da neurria pasion bat egitea momentu egokienean eta berri hori atea horren. Zer duzu, pollo katonen horren. Hogeita amabigarren minutuan, Blastiar eta Gere aldaketa egin du. Baloia luze Israel entzat, bigarren zati honetan asko zere gutxiago sartu da jokoan Israel, baina Burgosek sortutako aukera bakarra bere oinetatik sortu da. Eke ere, somatzeko jo Israeli, lan asko egin behar izan du, bidali izkieten baloi luzeetan. Eta orain, Errealaren prestakuntza fisikoa argi eta garbi nagusitzen ari da. Bai, normala da, lehen mailako batek asko zere prestakuntza fisiko hobia izan behar du. Bai, normala da, gero gainera balasaiago ere bai, markailu alde dutelako, eta batez ere, ba hori, lehenengo zatiko presio hori eta joko hori Burgosek, ba, ezin izan du aguantatu, eta azkenean, ba, indarra nagusitu da, eta markailu hor dago, bergatik jokoan, mejoratu da bigarreko zati honetan errea den jokoa, baina mejoratu da neurri bat emarruan. Apur bat, bakarrik, eh? Ez dut gaina zaila oso zaila mejoratzen lehen esatiko jokoa. Den
dena den. Eskotan esaten ari gara erreala ez dela ondo ari, baina mendik ere errez esaten da, tentsio hori mantentzea eta tentsio hori eskatzea. Dudarik gabe garrantzitsuena emaitza positiboa lortzea zen. Bai, bai, eta hori behintzat lortu dute. Utsetabikoarekin oraindik geratzen diren minutuetan hirugarren batean etorriteke eta horrelako emaitzarekin ba ez usteko ikeregarriren bat beharko litzateke Erreala errege kopa gurrengo kanporak eta arez egote. Hori betiko izaten da, ez hemen esegita godenak eta partida ikusten godenak gauzak asko zerrazo dituzten dituzten. Gainera, gainera zu jokatuta zaude eta seguru nago zuei ere behin baina gehiotan gertatuko zaizuela. Hola, maila txikioko talde batekin, ba, bueno, ba. La saixoa gota bertan bertan guri igualen partidua jokatu den kopako partidu bat bita goz galdu denuen gainera sekulako horretazo hartuta eta gero, ba, bueno, jokalari batek zokola jokatzerik eta barrekurso bat egin zen eta azkenean barrekurso horrek aurrera atera zen Logroño jokatu genuen hemen jokatu beharreko partidua utzeta bat irabazi eta gero etxean berdin duen genuen eta bueno, sekulako larritasuna pasatu zen hori. Egia da, baina bueno, horregatik eskatu behar zaiet tensio hori. Ez gainera jokalariak hemen gehienak badakite zer dan kanpora gelditzea, ba bigarren mailako batekin o bigarren mailako talde batekin, ez? Baina ez dut horregatik ezatzen denik baina pasakitela nola zetozten, ze partidu izango zen eta partidu hori ba gogoiokin helduko zuela, ez? Baina, bueno, lehen osatia hori eta ala izan eta ni ditzen duguna horregatik izan da, eta hori bide izan dugu, izango dugu eta esaten dugu amendikan gauzak oso horrez oso ondo ikusten duen da betu. Dena den, gezurrik ez dago esaterik eta ez du esaterik, ba, Errealak ondo jokatu denik, gaizki jokatu baitu gaurko partidua. Javi de Pedroren manta jauzik eta ikus genezake, Bert Krause keinu bat egin dio, Bert Krause gurpilarekin jotzeko eskatu dio. Bi posibilia, biharrengo zutoinera. Bigarrengo zuzenera atera du aukera izan dezake Errealak, ez da gutxi gaitik Oskar de Paula iritsi. Ongi ikutu du Lorenek eta Loren buruz gaur oso lasai jokatzen ari da. Ba, lasai eta ondo jokatzen ari da, ez? Baina falta hori nabarmena zen horrela joango zela zergatik markaketari gabe zuden bai mutu eta bai bera. Eta Javi de Pedro pinean postura normala zen bigarrengo zuzenera jokatzen ari da. Falta esatu dena de Paulari ba, niste bagoi dutara, ez? Bigarrengo zuzenera dugu dut. Hortxe atera du Javi de Pedro, Lorenek ederki ikutu. Eta ez daio asko falta izan Oskar de Paulari hirugarren gola egiteko. Dena den azken minutuetan era bat behera etorri da Burgos taldea. Hortxe duzue Aztelarren erdirak eta baina talde honek ez du lehengo zatikoaren antzi. Real aldiz bertxo baito beto xo gari da arrisku gehiago sortzen eta kanporak eta guztiz erabakita guzteko aukerarekin. Andoni inazek ikutu ez da Javi de Pedro gutxi gaitik iritsi. Hortxe da Javi de Pedro aukera izan dezake. Oskar de Paula eta Mutia deko du daude area barruan. Javi de Pedro kerdiratu indartxu egi Oskar de Paula gartean utzi Mutiu Agustin Arantzabal. Atzetik Andoni Imaz ondo sartu da, Aitor López Recarte, falta egin eta eskatzen zen egin zebede gura guta duela. Epaile again gainean zegoen eta ez du faltarik adirazi. Jokin agina da, egale zaldatuta, ipina, pase hona Israel eta aukera izan dezake. Eta ez da iritsi. Zondo berriro, eh? Alburgo zo baloi oso ona atera du, eta bat ez ere azkeneko pase hori ona, eh? Defensari bizkarra hartuz, aurrelari abantai osoa manez, baina indar gehiago bai. Oso bakar egon da aurrekalde horretan karrera asko egin behar izan ditu eta garbi dago azken minuta hauetan Mekio hori somatzen ari dela. Gorka hortxe da mungiarra jaurti baloia atezunaren eskuetara dukun ari da mungiako mutila zenbate baloi gozoa, zergatikan zelai ikutu du momentan hor aldatu ditu da norabidea hemen ikusten dugu. Zela ikutzen dut da prest Alberto Horrondo ipinita, baloia nora joan ikusten eta eta bat errez esaten, ematen dute baloi errezak eta horre glase dutatzen dira, zela ikutzen dut abertuan, nahi da dira ematen dut, nora bidea aldatzen dut. Buzgarri orain, Álvaro Atezainak egin duena, ederki engainatu du, Mutio Adepoiu, baina erantzuna azkar etorri da, areatik ateratzeatik, hor txikusi duzu, Javi de Pedro den alegina. Oso polita egin dio Mutio hori, baina gero gehiagia atera da eta Javi de Pedro hortxi bidali dio
bere albistetxoa. Bai, eta gainera Javier Pedro aki olakoak askotan egiten dutula, aurrela barkatua, atezaina aurreratuta ikusten dugunean beti botatzen bere gainetik. Hori jokaldi askotan egiten du bere. San Mamesen saiatu zen. Zion ondoegi atera eta Ber Krausen izudarizko bronka entzun behar izan zuen. Bai, oso zaila da hori ondo. Oino ondo botata zegoen, oin behitziola bronkari botako zelgatik. Posibili hori zegoen eta aukera hori zaukan egiteko. Zaila egitegi egiten zuen. Pinak aterako du. Azar bakari agor Santi Serano. Arinaga. Aloia Borkari utidio. Lucio Ondo mobitu, batea eta bestia, sentido ondia manez futbolari. Baina gero, falta. Horregatik daude, bigarren behen mailan eta ez lehenengo mailan. Bai. Gero kalidade pikin hori falta zailako. Bala da, ez, baina bueno, talde polita egin dute. Bigarren mailan ondo ibiltzeko talde bat, goian egoteko eta gutxienez ilusioz. Bete da goteko jendea, Naiz eta gaur partidua galdu. Ba, oso zetira polita ematen ari da. Gainera, zelaiak elagutzen du, zelaia oso ondo dago, ondia da, eta jokatzeko apurgoza. Gainera, nik esan dut kalidadea falta zaiela, baina bigarren bemailan egoteko badute kalidadea. Eta Blas entrenatzailea izan da, gauza bat garbi dago. Talde honek lana egin duela, hori ziurtatuta dago. Bai, hori entrenatzaile begiratzea nahikoa da, bere taldean nola ibiliko dira ikusteko, ez dira gutxienez. Ba, partida bukatuko dituzte neke egin da eta lan handia egin dutelako. Eta gaina ikusten ari gerana, ba, jokalari datu dute, balego sondora dintzen dutenak eta teknika honeko jokalari bat. Neurri hona emango du, da ikusi behar da, maila ere moldatzen dira. Mutiu oso ongi gurutzatu da Benito. Basea oso nazen Mutiuren zat, baina Benituren zegoen lo. Eta lehen hau iritsi da baloi horretara. Aurrera egin nahi Anpollo, falta egin eta bastatzen zuen, Espaldia jokoa jarraitzeko egin nahi du. Mutiu, Agustin Aranzabal, Oskar de Paula baloi eskentzeko, baina Agustin ezta pasatzen ausartu. Arai Javi de Pedro Aserre, arrera egin diotelako, eta Espaldiak horrelako erik ez egiteko eskatzen dio Antiguoko mutilari. 41. minutuan gaude, 3:30 besterik ez. Partidaren amaierarako Erreala huts eta bi aurretik Iñigo Illak ezek sartutako bi golei esker. Atera du Alberto Gluze Oscar de Paularen posiziora. Ez du Durangarrak ikusterik izan, ongi Javi de Pedro aukera izan dezake Mutiuk. Ez du kontrol onagin. Miguel Fuentes ekabante el guztia doka, baina baloia ateratzen utzitu. Ongi gainditu du Ipiña Gomez, Fuentes, Mutiu, eta zuzenean kanpora, Manu kitututako baloia. Ongi Gomez, El Fuentes entza, Luce Mutiurekin, ea zer egiten duen Nigeriarrak, eta hori egin dio, Benito, hori egin dio, txartela erakusteko dugu, izan dela fantasma. Era gutxi egin gara. Normala da. Leku hartu dio eta aurrera joti baino nahi izan du falta egitea, baina falta gogorra egin dio. Txartela ondara. Arbitroare, nire uste ondo dagoela. Izan dizta bai bat, alboko zake bat egin, baina bestela nahi ondo eta arazo dira. Lantxukuna egin du Perez Burrulek. Ez dute horren kexu izango ez. Mosterrek ez da gaztelarrek ere. Eta ea. Javi de Pedro Gatera eta kofalta honetan Errealak irugarren egiten duen. Oso gutxigeitik ez da Toni Imaz baloi hori errematatzen eritxi. Loren Indartxo erdira. Ez du taldekiderik eukitu. Eta azkenean Lucio kikututako baloia Albertoren posiziora. Banan gaurko gauzarik positiboena emaitza. Eta beste alde batetik ba Agustin berriro ere berregunan ikusi dugula. Eta kontutan izan da gizon honen kalidadea, ba, etorkizunera begira beti ere gustagarri izango da Ber Krausentzat gizona horreko beratzea. Bai, hori dudarik gabe, Gainera horre beste aukera bat ematen dio berari, beste hamaikako bat ipintzeko, aldaketa hobeak egiteko, eta horrek ikertzen duen dena, ez, olako mugelari da zelaien urritzeak. Eta gero, zuzen dintzen bezala, haitza, esan dira, jokos, eskaiz,
osondirik egin gabe irabazi du partidua. Eta, bueno, Realak bere neurrian jarraitzen du. Lau gehi ostatzerik, irabazi ditu, ligan irabazi ditu partiduak irabazi ditu. Kopan kanporak eta hau ja gutxien ez enperatuta daukata da bideratuta. Eta lurri hortan, baina jokoz nahiko eskaz, ez? Egia esan liga ziren honetan, oraindik ere ez diogu Errealari joku honegirik ikusi, baina esaten genuen. Emaitziz buruz ez dago gehiago eskatzerik, Errealak lortu hartzuten emaitzak lortu ditu. Etxean bi partiduak irabazi, Samamesen berdin du eta logiko baten bezala, logiko baten barruan sartzen zuen behintzat, Camp Nou eta Santiago Bernabéu galdu. Gaur berriro ere irabazi, baina hori, lehen esaten genuena, jokua ez da, ba, espero zitekeen bezain sendoa eta espero zitekeen bezain ikusgarria. Bai, gaur ere hemen naiz eta utzuta bi irabazten egon da, momentu batzu kondira lehen zatean, hau Burgosak aukera egizan ditunak, ez? Eta nien uste gainean ondo jokatu eta errada baino gehiago izan dena, eta hori da pixka bat keskatzekoa, ez? Ez dala nagusi izan, markailuak ezik, ez, bestela jokoan sekula ez dela nagusi izan, ez? Biarren zatea oso ondo eman edo gutxienez, ba, itxur oso eman du, baina sekula ez, ba, Burgosen gainetik, ez? Dena den, Berkrausiere aztia mamarko diogu. Entrenatzailea etorri berria da, bere sistema ezartzen ari da. Eta politika ere bezala, ba, egun egun edo ematen lehie. Hori ere denbora mamarko diogu eta, seguru daude, ba, egin bat erritmoa eta sistema hobeto asimilatzen dutenean, Realak bere jokua hobetu berdera. Ba, egu ez dugu zen, esan nahi zer pasatuko dena, ba, egu zen dugu. Ba, bizka bat zer ikusi dugu, orain arte, ba, hori ikusi dugu, ez dugu lako joka hundirik ikusi, eta maitzak lehen zan dugu baita ere, lortu behatzen dugu, lortu ditu. Gaur gainera garrantzitua zen, joko hona egite baino, ba, irabaztea, eta kanporak eta iaia erabakita guztia, eta hori egin du. Bizka bat, espero genuen, ba, Real hobea ikustea, zero, ba, nagusiagoa. Bai, nagusiagoa, eta duen diferentzi gehiago, bai. Nahi genuen ikusi guzelaia, baina eta holako hori gertatu. Baina diferentziarekin, ba, espero ziteken diferentzia hundixegoa. Kontua kontu markagailuari dagokion erreintzak gauza kontu atera dira. Agustin Arantzabal ere hortxe ikusten dugu berdegunearen gainean. Eta alde horretatik behintzat oso irakurketa positiboa egin behar da gaurko partiduari buruz. Berrogeita seigarren minutuan gaude, hemendik aurrera epaileak erabaki beharko du neurketa zenbat luzatu. Abide Pedro kikutu nahi izan du inortxore etxegoen tokira, eta oraintxe bertan Pérez Burrull epaileak partidaren amaiera adierazi du. Gogoratu, 35. minutuan Iñigo Illiaketzek egin duela utxeta batekoa, eta bigarren zatiko 25. berriro ere egiakoa izan dela Agustin Arantzabalen erdiraketa bat aprobetxatuz utxeta bikoa markagailuan jarri duena. Beraz, utxeta bi Erreal aurretik, eta joanan esan genezake kanporak eta hau, ba, erabakite ezpada gore ezin hobeto bideratuta dagoela. Bai, egin zer gaine erabakita zekulako susto bat gertatu behar du anuetan aurrea espasatzeko. Eta, bueno, Realak esan genezake kumplitu duela gorko partidarekin, eta ba, emeta hor dago, eta beste partidu bat ensaion gartu. Horrengo partido Donostiarentzat, anuetan Zeltaren aurka datorren asteazkenean. Ikusiko dugu, orduan zer egiten duen Bert Krausen taldea. Hauxe izan da guztia gaur gure partetik, gogoratu Errege Kopako bigarren kanporaketako partiduan, Errealak huts eta bi irabazi diola Burgosi, El Plantio futbol zelaian bi golak Iñigo Idiakezenak izan dira. Mila esker, eskeni diguzuen arretagatik. Eta hurrengo batera arte, ondo segitu.